Diputazioak kanpaina bat antolatu du gure basoak zaintzeko. Kanpaina gaur goizean aurkeztu du Biritxi aintziraren aurrean. Han izan da gure Miren. Aurrera Miren, zer berri Biritxi aintziratik? Kaixo Bakarne, kaixo ikusentzuleok. Ba, hementzenago Biritxi aintziraren ondoan paisaia zoragarri honetan. Bakarrik zaude? Bai, bakarrik nago. Politikariak, kasetariak, gidariak, denak joan dira. Bakarrik nago, baina oso gustora. Konta iguzu, nola joan da eguna? Ba, begira. Kanpaina aurkeztu aurretik pintxo batzuk jan ditugu. Ondoren, langile batek paperak bota ditu lurrera. Gero, politikariak etorri direnean, paperak jaso dituzte guk grabatzeko. Bukatu dutenean, argazkilari batek berriro egiteko eskatu du. Antza denez, arazoak izan ditu kamerarekin. Ados. Azkenean, diputatu nagusiak kanpaina aurkeztu du. Esan du penagarria dela basoa zikin ikustea. Jasangaitza egiten saiola. Entzun zer esan duen. Paisaia hau ikusten dudanean, bihotza zabaltzen zait. Mendira etortzen naizenean, pakea sentitzen dut. Hain garbia da airea, hain ederrak zuhaitzak, hain polita isiltasuna, hainbeste gauza on ematen du basoak, hainbeste zorion, hainbeste alaitasun, basoa da gauzarik onena osasunerako, eta osasuna dagoenean denok pozik bizi gara. Basoa garbia dagoenean maitagarria da, baina zikina dagoenean penagarria. Itzaldia amaitu ondoren, isildu egin da. Langileak kasetarioi hormirudi bana eman digu. Hauze da hormirudia. Hauze da leloa. Baso garbia maitagarria, baso zikina penagarria. Beno, ez da itxusia, argazki bat da, zaldibi daude eta argi polita dauka, baina nire ustez aldundiaren bereizgarria handiegia da. Baina hori badakizue, gustuen gainean ez dago erregelarik. Hormirudia banatu ondoren, aldun nagusia galdetu du ea galderarik daukagun. Gu isilik gelditu gara, eta aldunak hori ikusi duenean, banoa esan du eta joan egin da. Gero, kasetari danak ere joan egin dira eta bakarrik gelditu naiz. Ni ere banoa, Biritxi aintziratik Miren Miru mirutegiarentzat. Badakizue, zenbat eta garbiagoa basoa, orduan eta ederragoa paisaia. Zenbat eta zuhaitz gehiago basoan, orduan eta aire garbiagoa munduan. Zaindu basoa.